gustatzen salsa. Berriro. Oiga, va, esto vale, tramposo. Uy! Kaixo, kuadrilla! Kaixo. Aurreko saioan estrenatu genuen Kalaska eta bueltan gara. Bueno, txarrena egin dugu, orain ja piloto automatikoa jarri eta aurrera. Aurko saioa tope-topera datorre. Tope-topera. Naia gure reportaria izango da gurekin. Nebukaire izango dugu gure kolaboratzaile favoritoa bideojoku berri batekin. Eta gaurkoan ni atera naiz kalera. Challenge berri batekin. Eta gure momentu gustukoena. Gonbidatua. Hombre, lurre rekondo izango dugu gaurkoan gure etxean. Momentu honetarako falta da musika pizka bat, bai, konkisekoa, nola da? Hori da, hori da Piratas del Caribe, baina bueno, antzeko parecido ez da. Bueno, bai. Aritz zuek kuadrian, lo, eta zareta horiek ateratzen dituzen horietako zarete? Zure sorpresarako ez. Eske, gorrotu dute, momento unga hori zindot, benetan. Zuk baduzu kuadriarik, ane? Bai, bueno, bos neska gara. Nik hemen mitoak apurtzeko ez du kuadriarik. Lagun solteak bai. Nik gero eta jende gehiago ezagutzen du kuadrilarik. Bai, errealitate bat, da. Lar normalizatuta dugu kuadrille bat izatea. Guztizadoz, bai. Kuadrillismotik irten daiteke. Baina, bueno, orain lagun pila bat dituzu, hainbeste bidaiatuta gero Korean, Estatu Batuetan, Berlinen, Madrilen. Ai, bidaiatu naiz, baina gero egia da lagunak itxi batzuk geratzen direla, Ea, lar melankoliko jarri gabe, pas emango diogu gure Kalaskako lagunik onenari. Zer heldu da? Naia gure reportariaren txanda? Bai, ez dakizun Aritz, baina aste honetan Donostian San Sebastian Moda Festival ospatzen ari da. Hori zer da, pase de modelos etorrelako gauzak? Bueno, denetik dago, fashion shows, fashion talk, desfilea, konferentzia. Jesus, eta gu ez gaituzte gonbidatu? Ez, baina Naia gure reportaria bertan egongo da, kristalako reportaje bat egiten seguro. Eta moda munduan hor murgildu da pizkatze bat. Fashion victim bihurtuko zaigu orduan. Aurrera bideoa. Kaixo bikote, gaur hementxenago Donostian eta moda munduan murgilduko gara. Donostian San Sebastian Moda Festivala ospatzen da. Gaur euskal gazten estiloa ikusi nahi dugu. Bereien lukinak, outfitak guztia. Rolloa daukagu, modan gaude, ikusi dezagun. Nola da zure izena? Naroa. Gaur eramazun luka zuk erosi ezu? Bai. Eta luka nola deskribatuko zenuke? Zake, pixka zabala, paseatzeko eroso. Zenota emango zenioke zure outfitari? 8 bat. Eta nire outfitari? 7 bat. Bueno, zuen lukei zenota jarriko zenieke? 6 sólido, ¿va? Vale. ¿Tú, Dani? Otro 6 sólido. Eta nire luka? 8, yo. 8. 6 Vale. sólido también. Zein da zure izena? Aimar. Eta nola esango zenuke dala zure luka gaur? Kalerako joateko. Kalerako joateko. Euken, Gaur egungo tendentzia bat ez zaizuna bat ere gustoko? gehiagi. Transporte pribatun ibiltzia. Bale, baina modan ingurun Galtzapitillok ematitu duen jendeagoen ikan, ez da gustatzen. eta brillanteak? Ez da. Leopardo gustatzen zaizu? Ez da esku. Eta referenteren bat daukazu gaur egun modan? Ez, nahi naiz nire referentia, osa, jendeak estiloak kopiatza itenen, o gauza erreinak goazen inzata de, ai, ni. Eta igandetan ze jartzezea, gehiago txandalero edo gehiago elegante? Arbitratu barretenen txandalero. Eta bestetan aprobetxatzen duzu eta elegante jartzezea. Bai. Txandalero. Elegante. Igandetan igual etxetekin nahi zirteten, osea. Zuekin, desfilea! Bueno, bikote, ikusi duzuenez bakoitzak bere estiloa dauka eta hori da garrantzitsuena. Hale, urrengo astean saltsa gehiagorekin etorriko naiz. Ongi izan eta musu pila. Bueno, seguru nago Naiak lagun bat edo beste egingo dituela reportaia Bai, guetan. seguru, enbidia pizka bat ematen digu, Bai, bueno, baina guk rollo pixka bat badaukagu jantzten. Nik uste du baietz, Nik ez uste da, baietz, bai, zure bai. hile hori honekin, modernoa, Hori zer diozu, ironiaz? Ez, niri gustatzen zait. Ze, nire amari ez zaio gustatzen. Bueno, baina badakizu amak nolakoak diren. Zaten dute beti al natural guapagoak garela. Atuna bezala. Beno dena delakoa, bakizu lehengoan amak zer galetu zidan, ia berri igandan zerroparituko nian. Eta hori? Bere urte betetzea da edo, zoriondu nire partez? Zuk ere bai zure amari ze amaren eguna da. Ez dute sorprestatu, Ja, Zuk, nik ere ez, nik uste du lore batzuk oparituko dizkiola, que nunca fallan eta listo. Nik ez dakit, Belarritako batzuk edo, agian? Bueno, kuadrilla, gu bezala bazaudete, mesedez, sare sozialetatik esan zerbait, edo ideiaren bat eman ze beharrean gaude. Bai. Bueno, nik uste dut hemen itxiko dugula, seme alaba desastren gai hau. Bai, Nebukai da gure bideo-joketan aditua eta paso emango diogu. Gogoratu, minutu bat, joku bat.
Ei, kaixo, bikote, zemuz. A ber, zentzunde. Nola hoa indikan ez dezutela pentsatu zeo paritu amaren egunean. Zeo zerrek esaten zian egoera hontan egongo ginela, eta horregatik aste hontako bideojokoa zein da. Elkarrekin jolasteko bideojoko. 3 minuturako, adi, bago bazela. Lehenengo gauza ez eskandalizatu amakin bideojokotan jolastu gaitezke. Jogu jarriko shooter batin, ez da Minecrafteko restonakin ibiltzen. Edo bai, ez? Bino hasi gaitezke joku lasai eta eramangarri batekin sofan etzan da jolastu dezakezun oitako batekin. Gaurko jokua samoros da, espaziontzi batean biziden ipotx txikitxo batei lagundu berko diozute, ikusten dezuten bezala, literalmente harrikozkote gigantrospiko batek zapalden god. Joku hau point and click bat da, hau da, xagua edo zuen behatza erabiliz, pantaiako puntu ezberdinetan klik egin eta bidean aurkitutako puzletxoak soluzionatu berko dituzute, horrela, ipotxeren desagerpena ekiditeko. Denok nahi dugu ipotxoko eta politorrek bere bizitzakin aurrea itia, ez? Gainea jokoa super polita da, ematen du eszena bakoitzak kuadro bat dela eta oso lasaigarria da, oza, de txileoteko joku perfektua. Hortziartu, doainik da, eta mongian ordena gaioan altzute jolastu. Bigarren saioan gaude eta konturatu naiz bideojokoen mundua ez dudala bapere kontrolatzen, Nik beti jokatu izan dut Los Simsena. Ni aditua izan nintzen bai, baina pandemia garaian. Ni ez nintzen bapere biziatu. Ez? Zer egiten zuen, ogia? Bizkotxoak, gehiago, egin barri azue, bizkotxoren nahi bat. dozunean. Kontatu behar diguztu. Pandemia garaian trampatxoren bat egin zenuen. Osea, kalera urtean eskutuan lagun batekin. Aritzere, sekretua da, hori ezin dugu hemen kontatu. Bueno, lasaian eman diazuta eman beharreko esklusiba. Ara bestea, zuk seguro egiten zenuela. Nik imposible ez dauka lagunik. Eski sekuentista! Benetan, bideo bitartez bakarrik egiten nuen. Seguro. Bueno, berdin da. Zer, joango gara ja, kalera? Challengearekin. Egia da, estrenatu naizela, ni kalean. Bai, baina impresio pizka bat ematen dugu, Impresio, baina divertigarrira bai bada. Bai, oso ondo pasatu dut, bai. Ez dugu gehiago luzatuko. Aurrera, bideoa. Aurrera. Kaixo, gaurkoan talent show bihurtu nahi dugu gure txalentza. Goazen ikustera! Zer moduz? Begira zelako talentu eskutua, baina ez hain eskutua ze ikusten da zelako artista daukagun hemen. Zelan da zure izena? Maria. Erakutziko diguzu apurtxo bat? Zelan da zure izena? Aimar. Erakutziko diguzu zure talentua? Uau! Osa, konparatu, nik ezin dut, Konparau. Zuk badaukazu talentu izkuturik? Uau, ze talentu hori, Joaten zareta igual rebajetara izan da hori talentu bat, joatea rebajetara eta hor txoiazoak aurkitzea. Bai, gaur erosi ditugu bat gauza batzuk. Ikusi aldugu zer erosi dozun. Eta euro bategaitik dira produktu hauek? Bai, gehienak bai. Eltzen zarete ikutzera mengaina zudurrekin? Ni supertxarra be, Kaixo, zein da zure izena? Leire. Erakutziko diguzu zure talentua? Ber. Nik ere badakit egiten, Aritz, iritsi da momentua. Gonbidatuari ongi etorri eman barko diogu. Bai, ezin dugu gehiago itxaron. Ezin dugu gehiago itxaron. Guazen ba, venga. Hemen gaude elkarrizketen txokoan eta gaurkoan gurekin Lur Errekondo. Ongi etorri Lur. Kaixo. Hemen falta dira txalo batzuk. Txalo bat. Bueno, Lur, aurkezpen txiki bat egiteko, zu kirolaria zara, eskubaloian aritutakoa, barri jasotzaile profesional moduan ere, eta orain batez ere ezagutzen zaitugu El Conquistador del Fin del Mundo saioko aurkezle izateagatik, ezta? Bai, egun bai. Guztitzeko prestatoz? Bai, gaina ja olako izufarrakin behirauta, gaiztu aurregitek jazta, Ba, lasai hasiko gara, Lur, konpromezurik gabe, baina zenba diru duzu kontu korrontean. Broma da. Gana bezala nahi baino gutxi jo. Eta Lur, zuk inoiz amestu izan duzu aurkezle izatearekin? Ba ez, inoiz ez. Ba, aktori izatea bez, bai, veterinario izatea bai, kirolari profesionala izatea bai. Eta harri jasotzaile izatearekin amestu izan duzu inoiz? Ez dare. Oso kirol individuala dalako, eta oso pausatua. Lur, konkizera aurkezle bezala sartu baino lehenago, zuk lehiakide bezala nahi izan zenun sartu, edo... Etzian asko tiratzen, movida asko ikusten ditulako behaien arten, lehiakiden arten. Ja, reality punto hori igual. Ja. Eta orain, ikusi eta gero, egingo zenuke? Ez. Eta zergaitik ez? Ba, bakitelako. Horregaitik. Bai, eta bakitelako oso gaxi pasatzen duela. Zerekin pasatuko zenuen zuk txartoen?
Ba, ez dakit esaten. Ze, ordu hil asko dotoia egile da, kampamendun da joten diren momentu horiek, baina egia da inbeste pertsona daude elkarrekin, baina artean ezautzeko eta denboa emategoela. Hor, harremanak sortzen dira. Salsea, ze gustatzen zaio salsea. Hombre, eskor dure. Bai, ni dakitela, gertatu izan Hombre, da. sortu behar dira, ez da, oza, inbeste denbora batera Era horremuna hotza, aurten Patagonian hotza ez, berotzeko apurtze bat egun. Ikusi dugu, gertutasun ikusi dugu batzukola. Edredonin. Bai, Eta Lur, kontatu aldozkuzu zer pasatzen da hor, ja kamarak itzaltzen dienean, zer pasatzen da hor? bueno, gukite dut dena jaso, eta partaidak, uste dugu lota jute dela, baina gaua izan da, igual, aprobetxatzen dute pentsatuz kamara gutxi joa zelduko, argilen asunto dela, eta jute. Ikusi da noiz bait, ez da, joan direla hor janaria berra repatzen Aurrena izan da, susmoa, gero partaidoiak txigatu indiala, gero susmoa, eta gero kamara zehazki bilatu eraman hortara. Bai, ikusi dugu. Fraganti. Jarraitzen dugu programa eta ikusi dugu horre. Bai. Eta kontatu aldozkuzu zein dan zure aurtengo taldeetatik gustokoena? Talde guztokona, nik uste berdia dela, niretzako. Eta agian lehiakideri kolan esaten duzuna, lehiakide hau. Hazen agia. Da, egia baino gehi esatu zenula esnatu eta, gaur honekin hau kiberreta aurrean da honei inberdiot aurre. Inberdi kasu, bai. Gorritako bat, izan, pixkat kakasartze hori, gutzako gorra izan zan. Orduan aldertatik, bea. Bueno, Lur, urrengo galdera ez dizugu guk egingo kaleko pertsone batek egin dizu, eta hemen dago. Patxi, Julian eta zu, konkisean parte hartu beharko bazenute, ze taldetan jarriko zenituzke bakoitzak? Bale. Nik Patxi sartuko nun gorritan, Julian urdinian sartuko nun. Ze oso xeleberria da. Eta ni bat berdian, nuskan taldean. Primeran, orain gu kalera joango gara eta zuei galetuko dizuegu. Orduan, hartu bozgorailua eta erantzun. Zein gauza normalizatu beharko genuke, oraindik ez dagoena normalizatua? Zaipa, zuek esan. Lanera jun pijaman. Ojerak. Beti tapatzen ari gea ojerak, eta, bueno, azkenean normala data denok ditugun. Eskolan ordutegia motxago egingo nuke, eta arratsaldeko orduak kenduko nuke ere. Plan gehiago itean, plan egu bakarrik. Gaur nire lagunekin gelditu naz, baina etorrian nazela Donostiran paseo bat ematera edo ni bakarrik, orduan hori. Azte gaia mai gaineratu duguna, Lur, zuk zer uste duzu normalizatu beharko genukela? Ni neska eta emakume izan da, eta hortaz, ekipoan jolastu tenian neskekin, azkenan hileroko dakaunen, segun ze fasetan gaudenez, haude aulago, indar falta dakau, eta nik uste horren ulermena, ez? Bueno, Lur, gure galdera saltzera gustatu bazaizkizu, itxaron ze ekarri dugun jolasa are gehiago, Bueno, ez dakiduzu, konkiseko froga bat ekarri dugu, txerriaren froga, mitikoa, baina veganoa, ez? Hemen gara inklusibez, eta orduan egingo gu veganoa sandiarekin. Ondo, iruditzen zaizu. Izugarri gustatzen zait sandia. Increíble. Ni lehiakorra naze. Nik irabazingo dut. Bai? Ni gongo nintzen talde urdinen ere bai. Frikis nire bai. Total. Bueno, Lur, ikusten duzu, jantzi-jantzidekin gaudela, oso dotore. Presaude? Bai, urduri nago. Urduri? Ez etere, muturrez aurrera nahi gaina. Gehien hartzen duenak irabazten du, bale? Venga. 3, 2, 1, denbora! Ai, ama! Lur, zuretik hartu dut, Ez du balio, tramposo! Ezin da jori. Ez potegoak die, Bai alda. Jokiko piak. Zuni zertan hau ja, Denbora! Hala! Bueno, nik uste dut irabazle argi eta garbi ni izan naizela. Ez broma da, nezu izan zara irabazle, hashtagan epe konkisera urrengo ediziorako. Pitxatu da. Bueno, Lur, errezagoa, lasaiagoa txerriarena baino. Divertigarriagoa. Bai, hori bai. Bueno, iritsi da gurrezateko momentua, mila esker Lur, gure kalaska gure etxera etortzeagatik. Eta gurekin jolastagaitik eta dena, gogoratu, kalaskan jarraitu sareetan eta Lur ere bai non aurkitu zaitzakegu. Ne Instagramen Lurrer kondo jarrito, listo, bale. Agur, eskerrik asko!